Bueno, egun ondan hori eta eskerrik asko etortzearren. Eskerrik asko Sugasa Zinemako Emiliori bere betiko laguntza, baina hemen prestintzaurreko honetan egin ahal izateko azpiegitura guztietan lagundu diguzulako eta berriz esaten dut betiko moduan. Eta eskerrik asko nola ez Durangoko udalari, beste behin sormen bekari eutzi eta sortzaile berri bati bidea egiten laguntzeko beka deialdi honetan parte hartzeagatik. Egia da udalaren ekarpen barik nekez atera ahal izango genukela aurrera olako proiektu bat, Gerediaga elkartearen eskutik bakarrik. Beraz, asko luzatu barik, lehenengo eta behin, parkatu. Anea Balanzabalategi daukagu gurekin, eta berak daukaz hitzak. Eskerrik asko lehen eta behin Nerea, eta eskerrik asko zeuei guztioi gaurko prentsaurreko honetara hurbiltzagatik. Gaur Nereak esan duen moduen, Gerediagak eta Durangoko udalak antolatzen dugun sormen bekaren aurkezpenara etorri gara. Aurten, 3. aldiz gauzatuko da beka hau. Euskaraz sortzen duten sortzaile hasiberriei zuzendutakoa. Durangoko udaletik esan nahi dugu, horrelako ekimenek indartzen dutela euskal kulturgintzaren ekosistema. Eta alden heinean, horrelako ekimenak bultzatzen jarraituko dugula. Garai zailak bizi ditugu gizarte bezala, eta zeresanik ez sortzaileek. Hilabete gogorra hauetan, etxean sartuta egon garenean, une oro kontsumitu dugu kultura. Nik neube lanak horrela utzi didanean kontsumitu dut euskal kultura. Burua ustu eta Benito Lertxundiren azken diskoa jarri izan dut esaterako. Horrelako egoera gertatu arte, askotan ez gara kontziente izaten kulturaren garrantziaz. Eta komeni izaten da horretan ere erreparatzea edota pentsatzea. Egoera honetan badaude kulturgintzan benetan kaltetuak izan direnak. Eta euskal sortzaile gazteak dira horren adibide. Horiek oso zail dute beraien proiektua gaur egun aurrera eramatea. Izan ere, lehen ere erakundeon babesa txikia bazen, krisi honek areagotu egin ditu arazo horiek zoritxarrez. Durangoko udalean oso argi daukagu kulturgintza babesten jarraituko dugula. Azken hilabeteek argi utzi digute kulturgintzak erakundeon babesa behar duela, eta guk aurrera pauso sendo bat eman nahi izan dugu. Hori dela eta, Uda Kulturaz bai programazioa sendotzeaz gain, kultura bonoak sortuko ditugu San Agustin kulturgunerako, plateruenerako eta zinema honetarako, Sugasa Zinemarako. Horrez gain, sortzaile durangarrontzako 100.000 euroko diru poltsa ere sortu dugu. Durangoko udalean oso argi daukagu, orain inoiz baino garrantzitsuago dela sormen beka honen bezalako ekimenak babestea, eta gure esku daukagun guztia egingo dugu hau laguntzen jarraitzeko. Bukatzeko, eskerrak eman nahi dizkiot Gerediaga elkarteari egiten duen lan guztiagatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jane. Bueno, badakizu, baina errepasu txiki bat, orain dela 3 urte abiatu genuen sormen beka da, egitasmo hau. Ordura arte, ematen genituen argizaio sariak ordezkatzeko sortu zen. Durangoko azokaren mendeurrena beteta, atzera barik aurrera eta etorkizunera begirako asmoarekin lanean hasi ginen. Eta horretarako, euren ametsak, asmoak, proiektua gauzatzeko ilusioz egon zitezken sortzaile berrien bide lagun izatea pentsatu genuen. Hor sortu zen sormen beka da. Beraz, sormen beka hau sortzaile berrientza da. Berriak, baina ez derrigorrez gazteak. Egon daitekelako jubilatu berritan sormenaren munduan bere ibilbidea egiten hasten da nik ere, eta ezautzen dauz batzuk. Sormenaren munduan lehen pausuak eman nahi dituenarentzat bultzada izateko sortu da beka edo dirusari hau. 15.000 euroko diru laguntza da eta lanaren prozesu guztia osatzeko lagungarri izango da. Ideiatik hasi eta ideia hori errealitate bihurtu eta aurkezpena egin arte. Prozesu osoa. Deialdia gaur zabaltzen dugu eta proiektu proposamenak jasotzeko epea irailaren 21 amaituko da.
Epaimaiak aukeratutako proiektua 55. Durangoko azokan ezautzera emango dugu, hemendik hilabete batzutara. Gero, urte osoa izango du proiektu irabazlea aurkeztu duenak edo dutenak lana burutzeko, izan ere, bakarka zein taldean aurkeztu daiteken beka da. Eta irabazlearen lana bere osotasunean 2021. Urteko azokan ikusi ahal izango dugu. Aurten, ardatza ikus-entzunezko lana duen egitasmoa sarituko dugu. Gero, gertatu daiteke disiplina arteko uztarketa bat izatea, baina oinarria ikus-entzunezko lan bat izan behar da. Kasu honetan, sortzaile berria den ala ez ebazteko 2 irizpide nagusi erabiliko ditugu. Bata, zirkuito komertzialetan ez dezala inoiz lanik aurkeztu eta bigarren ez dezala ikus-entzunezko jaialdietan inoiz lanik sarituta izan. Proiektuaren memorian, motivazioa, kronograma, gidoia edo storyboarda eta ekoizpen planak eskatuko ditugu. Gure sormen beka beste edozein dirulaguntzekin bateragarria ere bada. Beraz, guk ez dizkiogu mugari jarriko sortzaileari bere sormen lanerako beste laguntza batzuk lortzeko aukera izan badezake. Aurreko 2 bekak ilusio handiz gatoz, 3. sormen bekaren deialdia aurkeztera. Batez ere aurreko 2 deialdietako emaitzak ikusita posi gaure. Atopia, Euskarako rol jokoa izan zen saritu genuen lehen lana, gogoratuko dozue. Iazko azokan liburu pisutsua eta sortzaile askoren elkarlanekin sortutako lana plazaratu zuten. Gerora, sarean ere jarraitu dugu eta webgune txukuna eratu dute, eta bizia. Eta makinatxo bat rol joko antolatu dira Atopiaren inguruan. 2. sormen beka irabazlea Iratxe Agilera Gaztea izan zen. Kai izen artistiko hartuta, badabil bere lehenengo lana izango dana prestatzen. Kolpe eta emoiztazu bihotz izan dira orain arte ezagutzen eman dituen kantuak. Gehiago ere izango dira bidean. Eta urtengo azokan ezautu ahal izango dugu bere lan osoa. Beraz, gaur aurkeztu dugun 3. deialdi honek ere, sortzaile berriren bat deskubritzeko aukera emango digula ziur gaure. A ver,